klub kanabikoen edo txoko kanabikoen funtzionamendua arautzen ari dira edo alegintzen ari dira, ez? Beraz, hortik atera daitekena da arautze partzial bat. Eta gainea ez dago argi, Madrilgo gobernuak hortik ateratzen dena onartuko ote duen. Azken finean, kontua da, zigor kodean, badagoela utxune legal bat, interpretazio utxune bat, utxune horretan sortu dira gure elkarteak, poliziak, kasu askotan, ez dakiz zer egin, fiskaltzak gauza bat esaten duelako eta epaile gehienek beste bat, hau da, fiskaltza behin eta berriz errepikatzen ari da gure aktibitateak guztiz ilegalak direla eta ez dagoela inolako zalantzarik, baina gero epaileek behin eta berriz ematen digute arrazoia. Orduan, polizia hor dago harrapatuta pintza horren erdian, ez? Fiskaltzak gauza bat esaten dio eta gero epaileek beste zerbait. Eta azkenean, erakundeek ikusi dute hor zerbait egin behar dela. Madrilgo gobernua ez dago ezer egitearen alde, ez du ahoa zabaltzen, egia esan, fiskaltzak bakarrik hitz egiten du kontu honetan. Nik esperantza daukat Euskal Legebiltzarrean araudi interesgarri bat aterako dela, ikusi dugu alderdiak mentalidades aldatu direla azken urteetan, ulertu dutela jada gizartean kanabisa era bat integratuta dagoela, gero eta normalizatuago dagoela, eta berriz egoera legala ez dela bat ere normala, eta zuzenbidezko estatu batean onartezina diren gauzak gertatzen direla, ez? Adibidez, elkarte berberari behin eta berriz marihuana kendu, gero itzuli, berriz zitsi, berrio zabaldu, eta inoiz amaitzen ez den olako zirkulo batean, ez? Horban, nik esperantza daukat proposamen interesgarriaren bat aterako dela, baina gure beldurra da zer rekorrido izango duen horrek aurrerantzean. Hau da, ia Guardia Zibilak eta Polizia Nazionalak onartuko duten hor aprobatzen den araudia, edo Estatu Batuetan gertatu den bezala, azkenean erakunde estatalen eta regionalen arteko baikamika egon daiteke.